Egunon eta ongi etorri Gipuzkoarrerako eta Besaieko 12 Jaunak aurresku txapelketa ikustea eta bertan parte hartzea etorri zareten guztioi. Txapelketa hau 12 Jaunako udalak, Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzarrak eta Oinkari Dantza taldeak antolatua da. Gaurkoan 23 dantzari izango ditugu holtza gainean eta bakoitzak 2 dantza eskainiko ditu. Desaiarekin hasiko gea eta desaiak graziera eta desafioa dantzatuko ditue eta besaiak erribera eta zortzikoa. Dantzari musika jarriz, Garikoik eta Aitor eta Markos anaiak ditugu eta epailelanetan berriz, Iratiola Izola, Jose Luis Vallejo eta Naikari Biztuete. Txapelketari hasiera eman aurretik gogorazten dizuegu mugikorrak izbalita edukitzea mesedez, aretoan isiltasuna mantentzea eta dantzariak dantza nahi dian bitartean sartu irtenak ekiditea. Beraz, hau esan da, lehenengo dantzariai deituko diogu, beraz, txalo bere batez jasoko dugu Aresoko Intzara Gurrutxaga eta prestatzen dadila Tolosako Naroa del Río.
Urrengo dantzaria Tolosako Naroa del Rio eta prestatzen jundadila Legazpiko Jon Alberdi. sar dadila Legazpiko Jon Alberdi eta prestatu dadila Tolosako Amane Uranga.
Urrengo dantzaria Tolosako Amane Uranga eta prestatu daia Errenteriko Mairi Maia. Urrengo dantzari Errenteriko Mairi Maia eta prestatu daia Masabila honako June Aguado.
Amasa Villagonako Irune Aguado eta prestatu dadila adunako aiara buruza. Urrengo dantzaria adunako aiara buruza eta prestatu dadila Zizurkilgo Nora Davila.
honora dabila eta prestatu dadila Legazpiko Eider Karbaio. Danzaria Legazpiko Eider Karbaio eta prestatu da edia Pasai Donibaneko Daniel Castillo.
Urrengo dantzaria Pasaidon Ibaneko dan el Castillo eta prestatu daria Lizartzako onditzes naola. Urrengo dantzaria Lizartzako onditzes naola eta prestatu da ia Errenteriko Maiana Gracia.
Maiana Grazia eta prestatu daia azken dantzaria Asteasuko Julen Lertxundi. Sarradi Asteasuko Julen Lertxundi eta ondoren Bilabonako June Aguado.
saileko txapelketarekin amaitzeko Sardadia Villabonako June Aguado. Etoan isitasuna mantentzea eta dantzariak dantzan ari dian bitartean sartu irteera ekiditea. Beraz, hau esan da, eman diezaiogun hasiera txapelketari eta txalobero batez jasoko dugu lehenengo dantzaria. Sar dadila Amasa Villabonako Nerea Etxeberria eta prestatu dadila Legazpiko June Osinalde.
Sardadia Legazpiko June Osinalde eta prestatu dadila Amasabila Onako Maia Arrastoa. Sardadia Amasabila Onako Maia Arrastoa eta prestatu dadila Legazpiko Araitz Berasategi.
Sardadila Legazpiko Araitz Berasategi eta prestatu dadila Amasa Bilabonako Alessandra Maria Plesa. Sardadila Amasa Bilabonako Alessandra Maria Plesa eta prestatu dadila Legazpiko Araitz Mantxola.
Artistiko Araitz Mantxola eta prestatu dadila Errenteriko udanezia. Sardadila Errenteriko udanezia eta prestatu dadila Lezoko lur lakasta.
dadila Lezoko Lur Lakasta eta prestatu dadila Errenteriko Maite Urrutia. Sardadila Errenteriko Maite Urrutia eta prestatu dadila gaurko azken dantzaria, Amasa Bilabolako Paule Garmendia.
Eta gaurko azken dantzaria, Villabonako Paule Garmendia. Dagoeneko dantzariek beraien lan amaitu dute eta orain epaimaikideen txanda da. Beraz, parte bat utziko diogu azken erabakiak hartzeko eta minutu batzuk barru sari banaketakin hasiko gara. Dagoeneko hartu dute erabakia epaimaikideek eta beraz sari banaketarekin hasiko gara. Sariak ematen zinegotzia den Ander Goikoetxea eta Oinkariko Nielet Jauregi izango ditugu. Lehenik oroigarriak banatzen hasiko gara eta ondoren lehen 3 sailkatuak adieraziko ditugu. Beraz, desaiarekin hasiko gara eta igo daitezela holtzara dantzatu duten ordenean. Aresoko Intzara Gurrutxaga, Tolosako Naroa del Río, Legazpiko Jon Alberdi, Tolosako Amani Uranga, Errenteriko Mairi Maia,
Amasa Villabonako June Aguado, Adunako Aiara Buruza, Legazpiko Ider Carballo, Pasai Donibaneko Daniel Castillo, eta Errenteriko Maiana Gracia. Orain lehen hiru sailkatuen izenak esango ditugu. Hirugarren saria Asteasuko Julen Lertxundirentzat. Bigarren saria Zizurkilgo Nora Dabilare. Eta gaurko Villabonako Aurresku Dantza Txapelketako D-saileko irabazlea Lizartzako Onditz Esnaola. Orain B-saileko sari banaketarekin hasiko gea. Beraz, etor daitela Amasa Villabonako Nerea Etxeberria. Legazpiko Araiz Berazategi. Amasa Villabonako Alessandra Maria Presa. Legazpiko Araiz Mantxola. Errenteriko Urane Zia. Errenteriko Maite Urrutia. Eta Amasa Villabonako Paule Garmendia. Hirugarren saria Amasa Villabonako Mai Arrastoa. Bigarren saria Legazpiko June Osinalde. Villabonako Gipuzkoarrerako Aurresku Txapelketako B-saileko irabazlea Lezoko Lur Lakasta. Orain bi txapeldunek aurreskua dantzatuko digute.